Zuek bikotea zarete. Kerman, zuk aterkia daramazu, baina Ander etengabe bustitzen ari zara. 3 aldiz esan diozu aterkia hobeto eramateko, baina ez dizu kasurik egiten. Etzabiltza oso trebe, ez dit egiten mesede, igual gutxiago bustiko nintzen aterkiak enduta ere. Ander zaude mela-melan, distantzia da itzelan, baina maitia onartu zazu altuagoa naizela. Onaino eginda buelta, kalatuz haze arreta, altura ez da hemen arazo, pixkat potolo zaudeta. Hori ez nuen esperoño, ta iritsirik onaino, hobean dugu bakarra busti, biak bustitzea baino. Biaterkirekin aski zen azia naiz azia zera bakitzen, hitzekin ere berdina zara, ez zara inoiz bustitzen. Haze muturra onena, isiltzea dut onenan, etxean beti zuk hartzen duzu sofaren 3 laurdena. Noa kontran egitera hori zure arabera, utzi dezagun ez baia eta buelta gaitezen etxera. Saltzaia etorri zen barta, ta ikasteko ez da berant, 5 euro libre dituzunean, erosaiozu beste bat.